Bakoitzak askatasun bat dugu, bakoitzaren askatasuna, baina askatasun horretan besten askatasunak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak arrazoi bat dugu, bakoitzaren arrazoia, baina arrazoi horretan besten arrazoiak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak kultura bat dugu, bakoitzaren kultura, baina kultur horretan besten kulturak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak mundu bat dugu, bakoitzaren mundua. Behin batean, munduko bi herritako haurrak, Kuba eta Euskal Herriko haurrak, konturatu ziren inguruan ikusten zuten guztia etzelaien gogokoa. Jendea gero eta berekoiagoa zela, norberak bere zilburari baino ez ziola begiratzen, nagusiekiko errespetu eza, eta bar luze bat. Izan ere, egoera honi buelta eman nahian liburu batzuk sortu zituzten, adiskidetasunaren liburuak, eta bertan eredugarriak izan litezkeen egoera batzuk txertatu zituzten, alegia, gizabalioak goresten zituzten eszenak. Repítelo otra vez para que te escuche, muchacho. Para que te escuche la tierra donde tú naciste. Escucha bien cómo cantan los niños del mundo. Son el futuro de nuestra tierra.
Kabitzen badira asko zauzobe. Bakoitzak kultura bat dugu, bakoitzaren kultura. Baina kultur horretan besten kulturak kabitzen badira asko zauzobe. Bakoitzak mundu bat dugu, bakoitzaren mundua. Baina gure munduan beste mundu guztiak kabitzen badira asko zauzobe. Kabitzen badira asko zauzobe. Kabitzen badira asko zauzobe. Azterketen emaitzak banatuko dizkizuet. Ados? Mutilak, ura! Eta orain banatuko dizuet pasaden eguneko azterketaren emaitzak.
pilota apurtu da. Beitu! Lazaran eritzen urte betetxea izango da. Zerbait oparitu beharko diogu. Denon artean pentsatuko dugu. Vale. Zenbat daukagu? Nik ez daukate zer. Vale, mira! Por cierto, ¿tú sabes cómo se hace el café? Yo no, pero mi abuelo sabe. Vamos para allá. Hola, abuelo. ¿Cómo estás? Ay, nosotros venimos para que tú nos expliques que cómo se hace el café. Guantanamera, Guajira. Cállate, que la abuela está contando una historia.
Ba, eserrez. Gustatu zaizu? Jakina. Guazen jolastokira orduan. Venga, ánimo. Biharko lana. Badakizue asko ikasi behar dela? Hori da. Venga, guazen. Gutxi aldizkida zu eskularroak, mesedez? Nik atezaina izan nahi dut. Balkarrekin egingo du. Zehotza! Zehotza! Zelako egiten duen? Etorri! Paperezko zalupa lagun nina, eraman nazazu itxasoan zehar. Milaka ume ezagutu nahi ditut, da guztiei eman lagun lorea. Bera beti gerra gora pakea, umeok nahi dugu barret algara. Bera beti gerra gora pakea, umeok nahi dugu barret algara. Paperezko txalupa lagun mina, eraman nazazu itxasoan zehar. Paperezko txalupa... Hola, ya estamos aquí. Os traigo una cosa. Que traemos de muy lejos. Espera un poquito, que amarremos. Coger esto, Venga, para arriba, Agur, agur. Paperezko txalupa lagun mina, eraman nazazu itxasoan zehar. Milaka ume
ezagutu nahi ditut, da guztiei eman lagun lorea, bera beti gerra gora pakea, umeok nahi dugu barretal gara, bera beti gerra gora pakea, umeok nahi dugu barretal gara, papeleko txalupa. Me duele. Estoy cansado. Vamos a ayudarlo. Venga, chiqui. Venga, gaizka. Idea ona daukat, gutura landuko zu banatzen. Bai, idea ona da!
mis niños. Buenos días, profesor. ¿Saben qué juego vamos a realizar en el día de hoy? No. Pues en el día de hoy vamos a realizar el juego de los roles, ¿de acuerdo? Sí. Muy bien. Sí, ya sé lo que quieren ser todos. Oye, guapita, eta hogea zer? Lagunduko dizut. Ikusi duzu zer erreza den? Bai.
kanpoan gelditu dira. Ah, bai? Etorri gurekin. Bai. Ostirala iritsi da, ostirala, pozez betetako eguna, saltzazurekin laguna,
Bakoitzak askatasun bat dugu, bakoitzaren askatasuna, baina askatasun horretan besten askatasunak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak arrazoi bat dugu, bakoitzaren arrazoia, baina arrazoi horretan besten arrazoiak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak kultura bat dugu, bakoitzaren kultura, zertan ari zarete? kultur horretan Hau, ongarria da! kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak mundu bat dugu, bakoitzaren mundua, baina gure munduan beste mundu guztiak.
Kalera joango zazu eskua bestela jotzen bazaitu zara. Zuen jokua da eskuta zazu eskua bestela jotzen bazaitu kalera joango zarazu. Bozkata hartuko dugu. Bai! Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nire bokata! Eta orain zer gango dut ni? Bakaka bokata! Tore izatu da. Eskerrik asko. Ze gozo. Bagoaz! Eta zer egingo dugu horrekin? Basakarrantzira bota.
convocamos a un trabajo voluntario. Cuenten con nosotros. Cuenten con nosotros. Hemendik urrun bat dago herri bat, inguruan ura daukana, irra luze bat eta berdea, subandila dirudiena, koko guaia bat etxirimoia, nona itopat daitezkena, daurren ahoan abariak dira, goiza eta zorion tasuna, ba, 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 uba baroa, ara, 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 ni ara noa, ba, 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 uba baroa, ara, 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 ni ara noa. Alaitasunez bizitzen dira, dantza eginez eta kantuz, erritmo gozo eta... Bueno, estamos contentos porque vinieron a colaborar con nosotros, a trabajar, a ayudarnos a limpiar. Y muchas gracias y después... Eta herri txikitsua den elkartasuna edatuz, jende orori toki askori beti laguntza zabalduz. El hombre y la mujer viven Del trabajo que sale de sus manos, José Martín. ¡Una ¡Eso no se oye! ¡Más fuerte! ¿Y la palmadita qué? Ni ara noa, ba, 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 uba baroa, ara, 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 ni ara noa. egiten dute. Zergatik daukaten maskara hori. Saltoan jolastu nahi dut. Eta ni ere bai. Eta gu futbolean!
No llores, mi niño. Somos humildes, pero con orgullo y valentía.
uka, munduan barrena, uka, uka, musuka, elkarri batera. Kaixo lagun jaso zazu guztion agurra, lurrandia izan arren gu handia bakara. Elkarritzagun besoak nahi gaitezen dena, norberaren nortasuna zadizkidan baikara. Norberaren nortasuna zadizkidan baikara. Hemendik mundura goaz, mundutik ona datoz, hegazkinez oinez eta batzuetan ere azoz. Elkarrekin jolasteko beti jartzen gara doz, gure nahiak burutzeko zu zeu ere bazatoz. Gure nahiak burutzeko zu zeu ere bazatoz. Uka, uka, keinuka, uka, uka, musuka, uka, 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 keinuka, gure nahiak burutzeko zu zeu ere bazatoz. Gure nahiak burutzeko zu zeu ere bazatoz. Erdizumeek dionde kolorez horriturik, aurra kantari baitaude bihotzak alaiturik. Irribarrez bihotzogu entzun nahi duenari, ez gaitola barranduko ez mugata itzazorik. Ez gaitola barranduko ez mugata itzazorik. Altza dezagun guztio begirada guztira, irudikatu ditzagun ametsak zutenara. Maitasunezko irria zu eginez begetara, keinua bidaltzen dizu laguntza baitzara. Keinua bidaltzen dizu laguntza baitzara. Uka, uka, keinuka, uka, uka, musuka, uka, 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 keinuka, keinua bidaltzen dizu laguntza baitzara. Keinua bidaltzen dizu laguntza baitzara. Keinu bat bidaltzen dizu. Bakoitzak askatasun bat dugu, bakoitzaren askatasuna. Baina askatasun horretan besten askatasunak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak arrazoi bat dugu, bakoitzaren arrazoia. Baina arrazoi horretan besten arrazoiak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak kultura bat dugu, bakoitzaren kultura. Baina kultur horretan besten kulturak kabitzen badira asko zazobe. Bakoitzak mundu bat dugu, bakoitzaren mundua. Baina gure munduan beste mundu guztiak kabitzen badira asko zazobe. Kabitzen badira asko zazobe. Kabitzen badira asko zazobe. Giza balioi buruzko filme hau burutzeko, hainbat jende, lagun, talde eta profesionalen laguntza izan genuen. Dena den, bide guztia etzen leuna izan, eta hainbat zailtasunekin topatu ginen. Instituzioen diru laguntzen ukapena, grabatzeko debekuak, estenen ezabatzea, jarrera berekoiak, insolidarioak eta kriminalizatzaileak, baina honek guztiak, indar eta kemen gehiago emateaz gain,
arrazoiz bete gintuen giza balioak gehiago bultzatu eta zabaltzeko. Aldezkorrak alde batera utziz eta positiboak azpimarratuz.